Kaixo atxaldeon, ondo etorri ikasturte honen hasieran indeun lanan aurkezpen saioa. Gaurko saioan zehar iraietik hona indeun lanaren aurkezpen bat ikusi ahal izango duzu eta bide batez sartu den eskaintzen dizkigun aukeren berri emango dizugu. Espero dugu saioa interesgarria egingo zaizuela eta gustura jarraituko zaizuela zuen etxeetatik edo zaudeten lekutatik. Has gaitezen aurkezpenarekin. Ikasturte honetan landaren ingurun ikertzen hastea proposatu zuten irakasleek. Eta gaiek aukera ematen duenez herriko eta inguruko landaren lanketa eta sakonketekin hasi ginen. Herriko zuhaitzak, herriko baratzak, landaren sortze eta hazte prozesuak. Gai asko izanik ibazterla eta guztikin bilduma bat osatuz web orri bat sortu dugu. Gainera gaiaren inguruko jolas batzuk egiteko tarte ere izan deuta. Zuentzatea gustagarria izan daitekeelakoan hauek jartzeko tarte bat egin dugu web orrian. Gaurko azalpenen web orri hau nola antolatutan erakutsi nahi dugu. Eta horrekin batea funtzioa ere bai, eta noski. Zuen parte hartzea eskatu web orri hau bizirik egon dadin. Has gaitezen web orriaren helbidearekin. Interneteko nabigatzailean labor.eus/amezketa eta baratzak idatzi eta web orrira ailegatuko gara. Orrialdea zabaldu eta egitura nagusia topatuko zu eta egitura nagusioi 6 partetan banatuta dago. Herriko ibilbideak, elkarrizketa baserritarrei, baratzeko landareak, amezketa inguruko zuhaitz eta zuhaitzak sakondu nahi izanez gero eta jolesteko tarteak, atalak hain zuzen ere. Atal guztiak elkarrekin dute eta horietako bat bi hizkuntzetan idatziak, euskaraz eta gazteleraz. Atal ezberdin daude eta bakoitzaren barnean dagoen informazioa azalduko dizuegu. Atala da, nolabait esateko beste atal guztien enborra. Bertan herrian zehar egin ditugun bi ibilbideen proposamenak aurkitu ahal izango dituzu. Lehenengoa herriko landa ingurura egineko, eta bigarrena berriz herrigunera. Ibilbide horien azalpen bat egoteaz gain, mapa batea aurkitu ahal izango zuen orrialde honetan. Mapa hau GPS gailu batea deskargatzea dago, orduan behai jarraituz ibilbidea egiteko zuen. Ibilbideen zehar, QR-kode jartzeko asmo daukagu. Orduan, ibilbide hau egiteko mugikor bat edo tablet bat erabiliz sartu den web orri honetan jarri dituen azalpen diferentek irakurri entzun edo ikusi ahal izango dituzue. Esan bezala oraingoz bi dira ibilbideak, baina oraingo ezin dugu alboratu etorkizunean ibilbide gehiagorik proposamenak jartzea oraingoz iritsi gara. Horixe da, beraz lehenengo atal honetan aurkituko duzuena. Bigarren atala baserritarrei edo eta baratzarekin lan egiten dutenei egindako elkarrizketak aurkituko duzuen. Oraingoz 4 elkarrizketa daude web orrian. Mendikoko Joseba Altuna egindakoa, Antxon Amundarain egindakoa, Zuzitzeko Iñaki Arandia egindakoa eta Oiartzungo Amarur Arbelaitz egindakoa.
bakoitzak bere ezaugarri propioak ditu. Lehenengok, oiok azte ditu. Bigarrena, erretiatutako bat zai dengo eskaini dion irakaslea da. Zuzitzen baratza handia daukea. Naiz eta ez Iñaki izan bakarra horreta dedikatzena. Da Amalur Arbelaitz berriz baserria programari esker eginda famosa. Beraz, baserriari loturiko ezaugarri berezi bat ekarri nahi izan dugu. Atal honi lotuta ezin dugu baztertu aurrerago elkarrizketa gehiago sartzeko aukera. Herrin bertan lurre lotuta lan egiten duten pertsona asko dauzkegu. Beraz ikusiko dugu aurrera atal hau aberastean. Aurretik azaldu dugun ibilbideetan zehar pertsona hauen elkarrizketak ikusi edo entzuteko gonbidapena luzatzeko QR kode batzuk jarriko ditugu. Jarraitu dezagun aurrera. Web orriaren 3. atala baratzeko landareak izanekoa da. Bertan 18 landaren inguruko informazio aurkitu ahal izango duzu. Informazio honek baratzen aritu nahi duenari laguntza ematen dio, eta hortako egitura sortu dugu atal bakoitzari. Klik egin behar da informazioa behar duen landaren gainen da horrekin bere inguruko informazioa aurkituko duen orrialde batea sartu. Behin orrialdean gaudenean hausia izango da aurkituko duguna. Landarearen hiruzpalau argazki noiz ere eta noiz landatu beharko genukenaren inguruko azalpena eta hainbat truko eta sekretu azaltzeko grabatutako azalpen bidea. Orrialde hauetako bakoitzak euskaraz eta gazteleraz jarri dugu. Bi hizkuntzen erabilari esker jende gehiagorengana ailegatzeko helburuz. Informazioa berriz bizi baratzen liburutik eta web orritik atea du. Elkarrizketak itean Antxona Mondarainek emandako laburpen taula bat oso ondo etorri zaigu. Segi dezagun web orriaren 4. atalarekin. Baratzak oraingo salbo bat utziko ditugu, eta zuhaitz eta zuhaizken inguruko lanketa nola egin dugun aurkeztuko dugu. 4. atalak amezketako zuhaitz eta zuhaizkak izena du, eta berroren dioen bezala herrian ditugun zuhaitz eta zuhaizken inguruko informazioa aurkituko dugu. Oraingo 8 dira landatu ditugun zuhaitz eta zuhaizkak. Elorri Zuria, Erramua, Gaztainondo, Ereziondo, Gorostia, Agina, Aritza eta Untza. Amezketako bazter desberdinetan aurkitu ditzakegun zuhaitz eta zuhaizkak dira eta informazio gehiago aurkitu ahal izateko bakoitzaren gainean klik egin beharko dugu. Ben bakoitzen barnera sartutakoan argazki bat ikusiko zu eta egitura antolatuko dugu eta informazioa topatuko dugu bertan. Zuhaitzen sustraiek nolakok dien, nolako zurtoina auken, ostok nolakok dien deskribatuta atoz, baita zuhaitzen fruituk eta azkenik amezketan zuhaitzai nun aurkitu ahal izango duzuen ere bai. Zuhaitz eta zuhaizken kasuan ere, ibilbideetan jarriko ditugu QR kode batzuk. Zuhaitz horien inguruko informazioa zuhaitza gertu duzuela irakurri ahal izateko. Gainera beharrezkoa da zuhaitzei buruzko txostenak deskargatzeko aukera izango zuen web horrin bertan. Aurrea goaz pixkanaka, dagoeneko web horriaren aurkezpenaren amaiera iristen nahi. Hurrengo atala sakontzeko atala da nolabait esatearren. Sakondu nahi izateaz atalean egin ditugun 4 ikerketa lan agertzen dira.
Tomatezak ateratzeko prozesu ezberdinak ikertu ditugu, proposamen ezberdinak adituen laguntzaz egin ditugu, eta ondoren baten eta besteen arteko antzekotasunak eta ezberdintasunak landu ditugu. Irauzile ezberdinen lanketa egin dugu. Ibarrako tomatekin egindakoa, Oiartzungo tomatekin egindakoa, eta Arretxabaletako tomatekin egindakoa bai. Kasu honetan orrialde nagusitik klik eginda sartu ahal izango duzue gertuko adituk lagundu digute prozesuk nola egin behar dien ikertzen. Beste izaro galartzak eta oian gorostiren Oiartzungo amonak. Eta ia iritsi gea aurkezpenaren amaiera egitea. Zigarren atala bat sortu dugu eporri batean jolasen atala hain zuzen ere. Bertan jarri nahi izan ditugu ekilore jolas digitala eta 2 hilabete hauetan landu ditugu hainbat jolas. Hauxe izan da beraz, hilabete honetan egin dugun lan mami nagusi. Eta goain gonbidapen bat egin nahi dizu web horri zuen etxetan arakatzeko eta batetik eta bestetik proposatutako ibilbidek egitea animatzeko. Gusta jasoko zuen iritzi, baita zuen ekarpenak eta pixkanak eta denba horreta jarri dezakeen neurren web horrioi aberasten gungo da. Eskerrik asko gure aurkezpena jarraitzeatik. Hurrengo bat arte, dio.